Egunon, Larrabetzuko lagunak. Gaur, erein nituen hasiak zenbat hasi diren erakutsi nahi dotzuet. Begira, azkenean aurkitu nuen poto bat handiagoa eta hemen jarri ditut. Eta begira, atera dira landaretxoak. Bai, hemen eskina honetan daudenak dira kalabaza landariak. Erdian daudenak indaba landariak. Eta hemen beste eskinean daudenak arto landariak. Bai? 6 atera dira. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Gogoratzen duzu tulipan txikiaren ipuina? Ipuin horretan kontatzen du zelan hasten dan hasitxoa. Gogoratzen duzu, ez da? Sartu genuen lurraren azpian. Hasitxoari lehenengo ateratzen zaizkio sustraiak. Ikusten dituzue, ariak bezalako zuri horiek, horrek dira sustraiak. Bai? Eta gero, pizkanaka, hasia gorantz doa, eta ateratzen jako zurtoina. Bai? Eta gero hemen, indabaren hasia zabaldu eginda, eta hemen aterako dira hostoak. Hemen ikusten da hobeto. Hasia atera da lurretik, zabaldu da, eta hemen erdian atera zaizkio hostoak. Bai? Atera dut lurretik landare bat zuek ikusteko. Bai? Ateratzerakoan apurtu egin jatez sustraiak, baina bueno. Hauek dira sustraitxoak. Ditu gehiago, baina apurtu egin dira. Gero hemen, makiltxo hau da zurtoina. Eta hemen dauz hostoak. Zertarako behar ditu sustraiak, landareak? Bajateko. Lurraren ura eta gatz mineralak sorgatzen ditu sustraietatik landareak. Gero, hori da bere janaria. Eta gero doa hori bere zurtoinetik hostoetarantz. Bai? Geroago, aterako zaio lore bat landariari. Eta gero lore horretatik aterako zaio fruitua. Baina hori ikusteko, denbora gehiago behar izango dugu. Bai? Gogoratu, landareak bizirik daude, izaki bizidunak dira. Eta guk, errespetatu eta zaindu behar ditugu. Bai? Bueno, ez dakit zuek erein dituzuen hasiak, nahi baduzue, erakutsi argazkiak erakusteko laguneri zenbat hasi diren zuen hasiak, landare bihurtu badira, bai? Bueno, beste egun batera arte. Agur, musu bat.